dakizuen bezala, pairatzen ari garen osasun krisia dela eta antolatuta zeuden edo sorkuntza prozesuan zeuden hainbat lan eta proiektu bertan bera gelditu dira, guztiak ere esateagatik. Eta orokorrean oso desegonkorra eta prekarioa den sektorea ere gogorazten duelarik. Gu prekaritate egoera batean murgilduta lan egiten genuen guzti hau hasi aurretik ere, eta orain krisi honek ekarri dituen gaitz guztiekin, egoera ere prekarioagoan bizi gara, ez? Eta etorkizuna, galdera ikur erraldoi bat bezala, bakarrik irudikatu dezakegu momentu honetan. Ez dakigu nesiko garen lanean berriro, eta ez dakigu ezer. Badakigu egoera ez dela samurra izan, eta ez dela samurra inorentzat be, baina, momentuotan optimista izatea baino ez zaigu geratzen, eta esan beharra dago, hainbat sortzailerentzako ere, itxialdi honek suposatu duela atxeden bat, eta arnasgune bat, ez? Eta inspirazio iturri bat. Eta guzti horren fruituak inoiz plazaratzeko gogoa behortxe dago. Amaitzeko, pasaden apirileko sareetako isilune kulturalaren sedeak zioen bezala, neurriak eskatzen dizkiegu erakundei eta herritarrei orokorrean gogoeta sakon bat, ez? Guzti hau amaitzean gauzak aldatu daitezen, goitik bera. Pentsa ezagun momentu batez, zenbat kultura kontsumitzen dugun gure egunerokotasunean, bai musika, literatura, antzerkia, pintura, pelikulak eta seriak, zirkua, poesia, narrazioa, eta abar luze bat, ez? Zer izango litzateke mundua, zer izango ginateke gu guzti horiek barik. Azken finean, askotan hasten dugun arren, hezkuntza eta osasunarekin batera, kultura ere bada elikatzen gaituen oinarrietako bat. Eta guk jarraituko dugu sorkuntzan, jarraituko dugu gure espresio bideak jorratzen, eta jarraituko dugu emozioekin jolasean, ez? Azken batean gure lana maite dugulako.